Inazio, amezketako herriaz asko hitz egiten da, eta herriko jende zebai baino nik sentipen bat badaukat amezketako hartzaileak baztertuxeak edo, eta mendia, eta ardiak eta pixka bat ahaztuak ote dauden. Eta kontu batzuk berritzea etorri nahi zuena, Inazio. Inazio urteak bete berria ditu. Bai. Zenbat izan diran edo galde, atrebentzi alda edo? Ez. 84. 84. Bai. Inazio jaio zen, 1921an, lehen da biziko egunean, eta dena bat, Bai. 1921an, otsaila bat, iritza bat, 74 urte, sasoi honean. 74 urte, 84 urte eta sasoi honean. Bueno, bai. Kontu egizaten, bai? Be buru defenditzeula eta be lan gora berak ditula, nahiko ondo. Nahiko ondo. Elorrainko semea zehazu. Bai. Aita, Jose Martin, Bai. Elorrainkoa zen. Bai. Ama, Felipa, utxuneteikoa. Bai. Eta oso okerez banago, 7 senide izan zineten zuek. Bai. Zaharrena? Martina. Gero abortoat. Bai. Ni, bierna, hirugarrena. Bai. Zatu nintzena. Gero Maria. Bai. Gero Inesi. Bai. Gero Domingo. Bai. Gero aborton bat berriz izan zen. Bai. Da, gero Jose. Bai. Gaztei guntzan nuen, guatzen naiz. Bai. 25, 26 urte. Bai, hola, oida. Bai. Oida. Eta gero Felixa. Bai. Gaztena. Zema biziziat demarketu? Oain zema bizigean. Bai. Bizigaenak. Hiru. Maria, Felixa, eta ni. Bai. Bueno, ez dakit Inazio zer dan. Ez dakit zer dan Inazio. Baserritarra da, hartzailea da, etizei, Elorrain, ez dakit Inazio berak bere buruen nola ikusten du. Ni baserritarra eta hartzaile beti izan naiz. Elorrain digasi eta Tolosan barrenean alaxe zaitu nun. Baina zuko aurrenekoa daukezu, baserritarra, hartzai baino gehiago. Baserritarra aurrena. Bai. Eta bigarren mailako hartzai. Bai. Hala ere, zuen familia hartzaintzarako zaritasuna joera bazenuten. Bai, ere entziti beti Elorrainen ardik zien. Bai. Anai batek, bestek, beti Domingo eskonduta juntzanen, behar digin Elorrain di juntzan. Ramon hartzan hori asteasua behar digin juntzan. Da, geho itxean erratun batzuk gehatuko ziren, baina beti seitu gue tipo hortan. Baina baserrie Elorrainen atxen zenidek kuntzienen, atxek utsolatetik amak eta biei baserrie eman zuen gehiago, beste baino. Eta geho ni hasi nintzenen bat eta beste pixkat, urdun berriz. Esan duzu, Elorrainen ardila beti izan dela. Bai. Momentu batean, eten bezala intzan. Osabak nola juntzien, ben zeakin, eta atxe familie gazteak nola zeon atxetana, beak, ardi seitze gore gaizki zen, da behiekin seitu. Ardiak esan duzu, zenbat ardi zegoena? Nolako hartaldea
ote zegoen edo zeukaten garai hartako elorraina. Zer modu izan zikiezken momentu bertan? Hartalde hona izango zuen, zeratik osaba batek 120 ardik ihuntzan, da geho handik urte batzuk da, beste osabare ezkontzanen, beste hainbestekin juntzien. Ja, 240 ardi, 250 ardi, inguruoi, hor izango ziren. Bueno, utzi ditzagun ardiak, alde bat Inazio. Bai. Poliki, Inazio urte betetzen dikoa, eta besteak beste, dotrina ikasi beharra huke. Zer goatze dezu dotrinaz da, Do Manuel ez da zer dago segurua? Do Manuel. Gaztea ginela, goze urtea handia zegoan da, lehen esan deuna amezketan errotza guzik itxita jarri zitien, da geho hartoa da garie itxen bai, baina irinik ez jateko, eta atxezanakin usteiak oikotxea tarroita juginuzean, enkarguk hemen etzien zertzen da, haik sortzezien da, handik enkargu ekartzea. Da, goatxezanak goikotxean atxona inesiozien izena, da, ari izan zioan da, ez irinik etzauatu hain, baina betelun errotzak martxan bazeo bat izkutun, da, arek eingoik esan zioan. Da, ala, atxeta biok enkargu hartuta itxea, beti gora handik urdino lepoldea, da, atxezanak esan ziaken usteitik gora askate aldea, beti gora gozela, bihar bilalduko honik, gariekin, da, bide hontan zeharreak zuzun zuenen junbeak, da, karreterateak guaiz. Da, han, 10 metroz, bestaldea pasa, da, itxeat ikusiko eta antzau derrota. Da, ala esan da bezala junitzeni, da zuzen bilatu nun. Da, area junitzen, zakue garia hundiekin, da, erdie ostute zuen, zakue puntea jaman nun da jo, rojo etorri zen. Baina, mintzat eman ziten, da, ne zeakin, da, karo, garaia ito garrota xara, kik-txak, eta tik-txak, aldea botala, irine eta kristoatik ezeatzen, da, mintzat, noiz bate, itxi nahi, beti gora banikoa, eta geho, larrando garai, zehortan ilundu ziten. Da, ni handik, amezketa argi ikusi nituen zerua, sartu nintzen. Geho, karo, komorgatzeko urtea baizan hori. Da, goizean juteinan komorgatzeko gendenak meza eta geho, San Cristia dotrine. Eta geho handi aurrea itxia. Berriz atxalden, inolaren, jute ginen, dotrinea, Do Manuel horrek, eta ala, urungo goizean junitzenen esan ziten, atzo abezen da, zan bezala esan nionik, eta nola bialdo niniun da, nola zehatu nintzen da. Aberrezaltzen, komorgatzi gurten nola leiken uksein, da aberrezaltzen nintzen, aria juteko inor da bat eta beste eta. Ala, belauneko harri niniun, San Kristein. Demo asko nengo, baina mintzat, oiko londo, belauneko harri da. Ala, itauzkekik geho launek esan ziren, ez hau komorgatuko. Da, ala bintzat, komorgatu ginen. Da, geho, komorgau dago urteen berriz dotorina hon berriz etezuan, gara jartan, da, nik komorgatu ginen korua.
geho handikalea. Eta launek esatzen. Erretorrek, galdezka, eondek, aber nuno izan da, zean da. Ala pasa, zan kontu hoi, geho, aurten ez dago txartelik, komunio hartzeko. Bueno, zein hoi joa. Ni anibiltze behintzen, utxalatritik azitapatik gona eta bena, azin da egin da. Bueno, nahi etxean ez esan, nire isilik, da hurria, baina txarteletako garai etorri zen garaien, arrebakin, Martinakin, txartela itxea. Nahi gehiago ziten galdetu, txartela egiten. Domano zenak zakar fama, goxo esan da, Inezio, zakar fama, zuen? Bai. Gainan zen familiei launtzen da gizon hona izan zen. Ez da esan baino, esan degena, zakarra. Bai, da pix plaskaina, azkar. Bueno, ustei... Betelu, irina aitatu dugu, hartoa aitatu dugu, eta zurekin razionamentu ere aitatu berra dago. Zuk indarrean ezautu zenuen errazionamentua. Bai. Razionamentu kontu iritsi atzan elorrainea? Razionamentue? Bai. Razionamentuko enkarguk Elizaldetia emategin. Bai. Garai haitan. Bai. Oain, ez da genik, ze tipotan, ze tamainetan jute zien, baina razionamentun garai haitan, tokatzen zanak, enbendik egun beste, hortik egun beste. Oi. Klase guzitatik, tokatzen zana bakarrik izatzen zan, emateka. Da, nik askotan ematen nuen. Inazio, aurreneko autobuile gamezketan noiz etorri ziren, gogona dugu? Nik aurreneko autobuileak zueldian autobusen ibiltze ginen, da zueldian hoi, eta nik goron dauke bakarrik, irarein utilek fuerte ziren, Sasoikok eta Jose eta Vicente ziren, kanpoa biltze zienak, eta haik azaldu zituen aurreneko zeak. Bai, eta geho Siriakon, ez dakit zeintzan, toloko letxero, eta hoi gorondauzket. Bai, eta esan dena, irareiko kamionakin kanpoa ibiltze ziren, zean. Erki, Inazio, bueno, dotrin utzi izan alde batea, autobusak eta kamionak eta utzi ditzagun, baina eskola kontu egita bisketa azteko elorraindik eskolara pauso desente dago, beharra. Bai, logatze harrake bai, gara hartan. Bai. Zenbat urtekin hasi zinatzu eskolan, Inazio? Ni eskolan oso gutxi. Goitzen jekita behitzai, basoa. Garai haitan bakek, basarri hoitan zen ganaguk bertako janakin, urte guzti egin behar izateuen, eta udaran belarra haste zanetik, behiek beti basotan larria. Eta, karo, eskola eta area dena eta ezin, baina oso gutxi. Baina zenbat urtekin hasi zina, pixkat? Gu ez da eni justu, baina 8-9 urteekin bai, Bai. Gogoan aldezu zeintzen maixue, aurreneko maixue? Izen ez dakit, hankauk esate ginean. Bai. Nahikoa esate ziozuen. Zea zunda, hankauk erra, maixo jokarro horrek eta areak ondakiztu zaplastako ematen zizkion. Arreke bai? Arreke bai. Oie, orduan, Elizen hartzen zinen hartuz, kalea etorri eta kalean ere? Bai. Pizarre jartze ginen, zea gehiten da, guk
zuzen hola ingoen duen ba. Ezkendik, da, han zehar da etorri eta arek zehatezun da ue espozen duen egiten, kiskas. Da, geho garai hartan maizu horre kriston respeto zeon, da, fumatzailea zan. Utxo. Bai, da, goat esanak eto etzun beine, zierro gitarretzen da. Razionamentu neoztakitz, nola emate zuen tabakoa, Bai. zehan emate zuen. Da, goatxe emate zibenak, Fuske, ade, maizu hanke horrentzat. horrek esan nahi du, nota ondaketako zen itula zeuk eskola. Ba. Euskaldunea zan, Ez, ez zan Euskaldunea. ez zan Euskaldune. Eta nola konpontzen zinete? Ba, Euskaldune ganeote ginen da, guk maizue ze esatezun askotan enteniture ez, Ez. da gehon hartzen, eiteen duna, da pixe eiteko beti gorren eguitzet, pixe eiteko permisua behai eskatu behar izatezan, da ezin asmatu, zehai esateko eta atea eta kaja egin zen duen, behin jotan, egi esatekotan. Earki, Inazio, zer buzko ikasilia zinazu? Ona ez. Baina, eskritzen bai. Eskritzen Bai. Numerotane, bai. Bai. Gero gau eskola da emate zuen, da han Ibili zinen. ibili nintzen ni. Bai. Da han zehatu nintzen. Da gero Bilbaoare deustoa bilatu nion, erretorek, Aha. bai. Zerta bilatu zinen, Castellanoz ikasi eta eskola. eskola. Bai. Orduan, zerbait ikustezun, abaizar? Bai, da. Falta nula, eskola da. Horrean galduko nion. Bueno, esan diguzu, Areak hondak kristo lanak einazi, bai, da ez da zenbat urtetan ino txikitu bereko eurrek nik eta beste errezilkoat ni bezala segundagoa bat zehonan, bai, da beste irulaboa mutil da han apartatu eta txikitzen jarri nioen burrizirikin. Zenbat emo hitzen duen, deuston? 6 hilabete inguru izan zien. Gero permisua mantzunen enitzen gehiago. Lehen zure burua pixka zurekio dezu, esan ez, eskola ganatzen, askotan juten ganagoa, pipar batzuk ere ingo zen dituzu. Hoiz ez dagoen, piparra handei ezken duen ingo gugu, Ez, zati ibiltzen, ez paiginen ibiltzen gugu. ez zen duen. Zure urte gazteaietan, amezketako papelera oso berria zen. Bai. Gona daubezu zer papelera berri hartaz, Inazio? Nik papelera berri hortan, zehaik ez dago, porteri eta zehoik hausetxekoa, zehon gara ondoren geho aurrenetik ez, baina geho hausetxekoa sartu zen. Zule nola esan dezu ardik hausetxekoa eta hain aitonaren seme bat gehoan porteri niontzen. Baina gainan zen esan nahi nuke jendea laneen baizu, amezketako kaleko jendea eta denak zehatu ziren gara egiten. Baina hola zehai ez daugeni, barrungo lanan historik. Gerra ere, Inazio, hor dutxe. Bai, bukaera. Bai. Zortziat urtekin jo bukatu zen gerra. Bai. Dan batako ikeo zerrak ez dago edo, oain makik eta nola pasatzen ziren da, oi bai. Bai, menditik. Gero itzeiko du maki egin gainean. Zukaten familia gerrakontu egita itxatzen zen bate? Nola? Elorrainen esan nahi duke, gura sokein da gerrakontu egita zer haitzen zen? Ez, goa matatxe eta gerrako karo, behenan garain pasako zituen, da zehan baino ez. Maki iziela eta autabu eta umei eakusten da hoi bai. Bai. Ze horrek makiik ikusi altzen duen, baina? Bai. No? Bai, elorrainen,
menditik behera etorri eta ez da bazkari eoze eskatuko zu, han gogon daudet. Bakarra altzen? Bai, bakarra zan. Bakarra zan. Gero, handu bizko kontuk eta geroxo etorri ziren, baina maki jendea aralarren desetibilitakoa. Bai. Guk esan dana, erratu besteik ez genuen ikusi, esan nuke hortik bajatzen zirenak geho guarzilek, zeatik adarti behera, andoitzen behera horrea sartuta, horra harrapatuk eta hoik esaten joan, hiru maki harrapatu ditula guarzilek eta ez da gizerda, holako kontu bai baino gainean zen. Dionisio zanak eta esan dadakit gu txabolane salinen izan ziela. Seguro. Eta gozaldu eta eskatu ziela eta jertxe batek bizkarren zula da bastara baten utzi eta kaskatakoa da burni hotza da pistola kontuko da Dionisio gizalda zituen da... Leikena. Bai. Inazio, utzi itzagun makiak eta pixkat, etorri gaitzen berez eren elorraia eta utxulateria, eta guain lotsakabe samar portatuko naiz, Inazio. Bai. Ze, zu familia honekoa zea. Bueno. Zer betzea ba, bi baserri, barrutiak, soroak, akardeak. Bai, hola zangaraiatan. Bai, hola zangaraiatan. Eta gari batean, hartzai batzuk hartzantzera bakarrik dedikatzen ziren, hortan bakarrik gaitzen ziren. Zuek baserri alde batetik eta ardia bestetik, nolako motzen zinaten? Inazio. Bueno, nik oskortu, desente oskortu nintzen, hartzegina, aseginen garaien. Bai. Osabai launtzen da mutikozkorra bai. Osabai launtzen da mutikozkorra oso umetatik. Argaiare, erorrendik argaia etorri, gu osaba batekan itxezar bat zauken errentan, da beha ez da inoa junbertzula eta nia eman nio mutikozkorra. Da, han ardi erbatzen nahola, karo, nik ardi saila negozan da, beste saile bat goiti bera etorri, eta uartzen Jose Martinene hango soron sartu, da hango itxeko Andre Zaharra, nik gogondi nola juntzan, da kriston builek, aberra, ardik nun hauzken da, hoi goron dauget. Baina, hartzaile bat zuen fama hori, batzutan ardik nahi gabere aldeik ezula eta beste parrute. Bai, baina ni garaiatan hoi ez, zeratik oso umea behinitzen arten. Bai. Zebapuru behiak eta zebapuru zen zen elorrainen? Zema behi? Bai. Zegan hau... Genealen sortzi behatzi behi eukitze genion guk. Bai. Eta beste hainbeste txegorre hogei jo. Bai. Karnizeriako eta bigara mateo beste aurrea usteko eta tipo hortan. Behatzea marra behi. Genealen. Bai. Esan nahi da, itzulen da eskubilitakoa, zer da zu? Bai, pentsatu. Eta errekalde bagizu, zuen anai eta handik gora mendikon azpialden soroa badegu uxelateikoa. Soroko bat oso polike, una gainea. Da, han atxezanak ihun, mutikozkorra itzulea, da kristoa tegezi, da beti goron egutzet, atxezanak errepetik esnea tiditik atutanik eaten. Ez da, haudarea ezin ibilio, zerbait ebanun, mintzat hori beti goron egutzete. Oso umean ezan nire harten. Nik ez da gizemat urte eguiko nituen, ez da hori goron baina oso umean ezan. Inazio, itzulen da haitu zinela, esan dugu. Laien haituta gotzea. Bai. Ni motek gaztea nintzela, aketama gurek oso nazien, da
zoie ebaki, iruntzat, eta ni erdin hartu, eta askotan nahi dutan noni aketa makin, laien. Bai, Ofizio horra izango hau. bai, nahi egi esatekotan amak utxarateite arreon eaman dago laiek, oso politek, harinezien. Da, haik beti nehetzat jartzen ditu. Txikisiok eta harinek. Jo, besotan idarra. Ba, da, tak, eta Bai. oso ondo. Eta gerrik... Bai, nahiko ondo. Nahiko ondo. Beste galdera bat, behia zenitu zen eta txekorrak ekarri beharra eta noa jute zinen zu zezenan bie? Mai horie, garmendia eta pildinea. Hoi, amezketan o altzikitan o non daude, Abaltzeketan. Altzikitan. Amezketan, abaltzizketa itxi baino lehenao, Bai. garmendi txigi, garmendi barrena, eta garmendi irutxe Bai. ziren gara hartan. Oain, garmendi ue dena berri egin da doro uste, Bai. kambiatu da dola, Bai. baina antzeon, ue zan bibitzeko itxea, Kristobal zana, osatu zion Kristobal hola erdibetena jo bezala, Bai. eta beste famili bat, da horrek eukutzen zuen zezena. Da are ematen du, da elorraindik, zubiarraindik, haundikotik, ipintzata, joten nintzen. Da, ipintzatatik garmendia, hola, bi zean tarten bide bat zeon, da area. Gorra. Bai. Eta, karo, uztarrien ikasitako behio egin da ondo, Bai. baina onako bigara oikin, ze ikusten ditu nik. La, ostra. Bai. Pildi, urrutiko da. Pildinea jute ginen urrutiko da, eta jute ginen larraizti bueltan, baina kriston behar geha. Egatze baitan erorren digatea, larraitzekun, gero larraizti pildinea, eta buelta ondi eta gehiena garmendia, horrea. Eta loilare bai aldin behin, loilan ez ezena, bazeon. Baina loila juteko ere, bitxur bat oinezkontza bazeon, baina besten kriston lokaztiet, baltsa. Han, altunetik hor aurrea, loila aldea, goiko bidezan hartan, baina hola, da han pasa, han Ibili berza. han ibili berzen, han kumbatzen da. Ahatekan uste loila gutxitan, baina hun izan duinen. Bai, Bueno, ordu, batetik San Martin alde hortan, espalde hortan, barrutik eta Bai. eta soroa mendiko inguru hortan. bai. Gehi, Eta geho, zean errekaldetik pixkeat zentralaldeare bai, beste soro bat eta malkar bat, belazea, berazea. bertan. Zerbatiatik esan dizut familia honeko zela zuinazio. Bueno, baserri kontua gutxi da pixkat gatozen ardietara. Noiz ikuste dezuzuk, zenbat urtekin hasi zinen ardia oso inguruan izaten, inazio? Ardia edo hartaldeko eskorra edo? Bai, nik soldau ju baino lehenago, emeretzi urte nituen inguru hortan, handik hasi ginen, hemen ernialdea torri ginen, ardikin. Bai. Eta hor ardikin nahola soldau jo nintzen ni. Bi urte nion hor. Hor, nintzen dituen. Bai. Zenbat urtekin hasi zinen etizei aldea juten? Ni oso gazte hasi, oso bai talaunduz, oso ez da inik guztu, baina behin komorgau eta ondorrego urte gezkioz erabat, beti oso bai abedeak ino, astoak ino, zerbatean man behar bazan larraiztik txinduk atzetik bueltak juten itzen. Abedeekin txinduk azpi urtatik oso bide geiztua zeon, da handi bueltan
haide enkarguk ematea, eta Ziatetik barrena... ziatetik, betzuloitik, Bai. euraldik, geho, etizeia. Bai. Eta geho han ibiltzen nintzen, da geho euralen, da betzulein, da oitan hartzaile ezagunek enduzken, Bai. da betzulein gainea ne izeba baten gizona izan dakoa, haren anaia zeon, da geho ardikin hile mendi mozutu zituen, da geho hileak nahi ekarri ziten larraitze. Kontxo. Bai. Bai, bai. Esan da, Etizeiko txabola, pixka bat Elorraingo jendearen mende egondara aspalditxo honetan. Bai, Bai. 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 Hoi lehen esan dena haiketan nik utzi hartzen, Bai. Elorraingo zea onda hoi, beti Etizeiko txoloi. Bai. Paraje erosoa, nekagarria, nola ikusten, zer rekuerdo da bezo? Etizeik duna da, Elorraindik txinduki azpiotatik azka sartzen zinen, Bai. eta geho ganadue bertan, Ha. handik ganboa, Bai. hor buelto hortan beti bizten da, berez gaina belarrona, Etizein, Bai. Belarrona da. belarrona, Belarrona. bai, gozoa. Aizerikua da, babes handikoa, zuen txabola? Bueno, nortetik gutxaula babesa da. Nortetik babesa, ego horrek, bai, ego horrek. Hotzezun, hoi, berda. Bueno, garai bateko hartzaileek esate zuten, Arararen egualdia giroa humorez asko aldatzen zara. Bai, oso aldakorra zara, asko aldatzen zara. Laino, aize, bai. ebi, euski, Garaietan, oaimeno urte gorraok, zien gainea, bai, Bai. antzemate zaio Bai, aldaketai, bai. Nik berta junez urtea prango ditut, da junen bare hemendik azkanek urtek hemen egin ditut, ardi mordoska batekin, bai, baina asko ze gu gazte denboan, neu gorraok, bai. eta egualdik azkarraok, gehiu ziren, nehetzako. Elizei inguru zenbat txabola zineten? Zuek, Hiru. hiru. Han txaula zahar bat zeon, Etizein genien eroita, eta zera inditorri zan gazte bat, gara jartan, da, arek egintzun txaula. Geho, Elorraingo txaula kotkorra, handik muitze aldea bertan zeon, da, han eutak ginen gu, Bai, uezan bierna, eta han osabakin, da hola ote ginen, ni osabakin, da geho osabak familia ezauken umek eta zea, eta oso txaula koskorra eta zea zan da, nik atxezana esan nion txaula berrin berdegu. Azpialden beste txaul bat izan dakoa, eta bakarritzen, bai, da, hala, hasi ginen, eurkarraio, eta mailotik garaiaitan etxoman ingurun, da mailotik, nik aldeko pixkana, han behartzun eurrek eman itun, da, zaldi bitio ezagunek eman, da, ala ingedun txaula berrie. hoxe, Hauxe, bai. Beste, momentu batean ikusiko dut gero ere. Bai. Zema puske ginen zenuten txabola? Zema puske zituen txabolak? hiru, lehen dibizi sokaldea harra, garai hartako, geho erdin koartoa, da atzen gaztatokie. Gaztatu ginen. Sukaldea, zu erragin, zu bajue, ekonomika? Bai. Ekonomika? Aurrenetik ez, baina geho bai. Geo bai. Bai. Zibinie? Bai. Zibinie. Aurrenetik. Bai. Ze, txabola asko zan, aralarren txibinik gabe. Bai. Eta ezagit, hartzaile kolorea zehati egitzen zuen. Kea, ketuta. Oire bai, pixkat. Bai. Txabola horietan inazio,
gehienetan hartzain bakarra izatezan, txabolako. Bai, Baina bestelakoak ere bazien oski. bai. Txabola batean bi hartzai zeudenak eta. Bai. Kukeatik egin duen, bi jarri ginenen osaba zan, alde erdidatetik, eta geue familiekin, zeon, da nire oia bagen dugen, txabolortan, da nian paeta emazterra nion behar izaten nuen, karo, haike berea behar zuena. Eta ala ingen duen txaboloi guke. Horrez aparte, bueno, jendeaz aparte, oiok. Bai, oiok. Eta abere bat, area honea ibiltzeko, eta ardik. Eta gero behorrak. Txerri ere bai. Bai, gazure den ban, beti txerri. Urtero. Bai. Eta gero? 6-7 txerri emate ginen, ardik jute ginen. Bai. Eta batzare, bai. Bai, ona batza, ni etizeiti barrenea karritan nago, azaharrak. Bai. Bai. Bueno, fama hundie duen zuten arrelarko azak, Bai, xamurre. Xaborre eta xamurre. Inazio, unik bat zenuten txabolan? Ez. Da? Oso ikurri hona duken, baina bide dixente hunda, hor goiko gainean, etizaldea, Bai. da han ude atatzen da zulo bat handie egin, da geho txapa handik eman, da tapatu, da gainen zen behorrak, da ardik zikindutu uste zuen, da ondo itxita. Ure zain xamarra. Eurre, inazio? Eurre, beheko maindotik bizkarren. Orduan, ondo zaindu beharra zeon, eurre, ez zeon? Bai. Gogor xamarra iruditzen zait. Urdun ala zeon, Bai? Goizen, jeki, goiko kanboa hon, ardi egarri, gaztak egin, historiketako saltzen daunen, geho aizko hartu eta eurre eske. Jo, gorra. Etxeon besteik, zatik txerrintzako gazure behotu inbertzen duen. Gazta egiteko ude iakinazi egin bertziozun. Da, Asko. udasko. Ze horren otordu ere eltzea jarriko batzen duen, pixkeat, brasa ego zea, eukin bertzen duen, gainean zen. Han etxeon besteik, Lehen, esan dugu, lo egiteko eta kamaina nola itxetzen duen, ze eukitzen duen, oida etzen duen, eukiko? Ez, kamaine. Kamaine, zer da kamaine, zer zan kamaine? Kamaine, urdun kamainez bi klasetako ziren. Bakarra antzatola estuok, baina kamaine zabalak, oian bezala, katrea, eta hanka batzun gainean, katreoi jarri, eta gero, koltsugia eta beti bezala. Ergi, gazta, zer egin ketze zenuen, altzagin o pagogin? Pagoakin. Pagoakin, Bai. Nik berez beti haitutan euken altza. Bai, baina altza eamatekotan amezketator bertzen duen, beheko zuluaino. Bai. Eta angoiara hon, pagoa bazaguzun. Baina pago ezea eamaten ma oso kolore hona mateio. Bai, oso hona. Pago altzak lehen hogorritzeu. Baina kontu atatzen mazu, pagook oso kolore honeko amateio. Bai, egin behar duana da pagoa behotzen neo astrian garaien, zotala kanpotik eman, juntatu, zotaloi jarri, ez suik ateatzeko. Eta beste kontu bat, nik txabolak, o txaboletan oso leku ona eukitzen zuten beti esne marmitek eta marmitek. Ura ekartzeko, esnea eukitzeko, marmite gora, marmite bera. Bai.
Marbite gaztaiteko bat handie, beti aparte egutzen du. Da bestea ude eukitzeko beste marbite, zabalago bat. Bai. Zerati buelta bat, baina gehiago inbertson, ue betetzeko, gehiago izateko, eta ude beteta eukitzen duen, beti behartzaneako. Bueno, barbite gutxi, ketzeak alde batera utzi, eta egun batean esaten diote Inazio, soldauzka jugarreu bezu. Zenbat urtekin joan zinen soldauzka, Inazio? 8 batekin. 8 batekin. Bai. Noa joan zinen? Plapona. Besti bat zara mezkitatik? Ez. Gu kinto bagina gehiago, Alberto eta Inazio Katxarronekoa eta gero Aletxene Javierreo bazeon, beste bat, bertako atzana eta gero Bernasko Angel, da 6 hola ginen, 6 xarkoa, Juanito, itzan ere beste kintoa. 6 ginen ustat, 6 ozta izazpi, 6 ustat. Eta Pamplona non zinen, denbora guztien horren non zinen? Bai, nik soldauska. Bertan eo Karraskalen. Pamplona bertan eo Karraskalen. Karraskalen estruizio, ikasi, baina nien itzen nun Karraskale. Hanka ebakin nun, aizkoak initzen, guamatzanak esan ziten, hogi errebeit eta eur batzuk txikitutak aizkiak. Eta ala, junitzen, ataria eta aizkoa eman diot, fuerte numet, eta eman dioten golpeak jota behatza. Ja, zintzelika. Hankeko, ze hau zinu. Da horrekin libratu zinen? Karraskale jun bare. Hoizen da duzaianen, Pamplona junitzen da, ni Pamponatik enitzen atea inoa. Erderaz orduako, ondoko moduko zinen? Ba. Zer nolako rekuerdo daukazu? Gure garaian esatezan, soldauska denbora galtzea zara da. Beste batzu berez esate zuen, bai gauza batzu ikaste izkiuta. Nola ikuste zuzuk? Beti zerbat ikastea baino, soldauskane jutezean garaien launek euskaldun egiten dituzu. Eta beti haikin eta urdun erdeaz oso zaila ikaste. Ego bestela jun behazu, inun euskaldun egizan tokiatea. Baina Pamponan gu garaiak asko itzen guzan, baina gu euskaldun egin. Egunero mendatzea guten gu. Kalabazon egun asko indako atzena? Ez. Eta launik egin? Ez de gorone, egon nahi. Ez. Da laun asko inatzen duen? Laun asko? Laun asko inatzen duen soldauzkan? Demo asko? Lagune? Bai. Nik hor bedabia soaldeko eta horko laubos motilda usteiko eta askatetik hasi eta hor zazpi zortzi motil beti egunero afaimein deitea. Ni soldauzkan afaltzea behinen itzen hon. Ez, Afaimein deiteen duen. Tira. Earki, moldatzen. Handik etorri, Nazio, soldauzkatik etorri, eta berriz Artzai. Bai. Amezketako aierbeneko atxonak eskritutako die honako hauek. Nazio, udaberria heldu deneko ardien txintxarri hotza, nahita ez alaitu behar Artzai zarraren bihotza. Mendipuntara irtetzen dira bere amata bildotza. Kasko batetik agurtzen dute eguzkiaren jaiotza. Horike? Bai. Zuk eguzki jaiotzen etizeitik askotan ikusizo? Bai. Zer rekuerdo daukezu zure gaztaroaz eta pixkat etizeiko giro hartaz eta Artzai giroaz? Zu ondo bizizinan, gustura bizizinan urteetan Nazio? Bai, gu behera eta gora beti biltze ginen, eta ardi jeste ginen garaian erababe goien, baina beti guztua. Bai. Esan nahi nikuna, ze horretzaguzun lanarekin,
sekulen deskontitu eta zean. Egualdi txarra balin mazan, ona balin mazan, gu ueiteu pronto den. Erloju igibiltzatzen duen. Bai. Nolaz? Poltsikuko relejue gu gurasok eosita mendiako releju ona, beti. Bai. Jeki, zer da jekitzen zinen? Beti garaiz. Beti, Egun argitzea? bai, hor, moan. Moan. Bai. Egun argitu baino lehenago, noa baita, egun behar bazen duen, ez da esate baino gainean zenez. Beti eunen txaldera konta. Eta jekita ardien esken. Gari baten, oikura bazan, hartzai bazuen, txokolate ontza bat, eta anisko patxo bat, hola, txubi esate zitzen. Guk ezken du, baiarrik eta txan, nahi amazanak beti mendiako, kafea, ez dakit ze izen zuen, hau behotu bestek ez dauk egin da, hau tak behotu. Hemen egin beste botata, ue jekita, nik ue beti hartzen hon, da geho lan guzik egin dakon gozaldu. Gozaldu, bueno, hortaz galdetu nahi izun. Otordua, zebat otordu egiten zenuten zuek etxabolan? Gu genealen, ardi gesten aiginen garaien, mehandu gozaltzen duen. Da, amaikak ibol izango ziren, gozai bukatzeako, eta geho eurreske jute ginen. Eta eltzea erosten jarri, eta geho laue bostak igual izango ziren. Da geho afai moko bat hartu eta jazta. Bueno, ze horrek eman diazu, eltzea eta zer nolako arratxo eta zer nolako otordu egiten dituzten inezio? Guk beti eltzeko eskor bat, nor behantzeko, garai aitan bagizu, baurruna ona zeon, eta zean, da beti ematen da babare bai. Eta gero, mendian asko estimatzen zen nahi nazioa, sesinare, bai, ue beti. Bai. Beti. Sesina da, bai. Hartzaiaren. Bai. Sesina egiten dugu, bezperan, behartzen dut troxoa, beratzen jarri. Da, ue geho, potajea eoste aurreatzen garaien sartu. Egiten duen, irakin bat eman, aparte, eta espeziala egatzen eltzea. Bueno, sesina, baina, ze arraki txekorra, txerrie... Ardiena, genealen. Ardiena. Ardiena. Gatza buskateki? Bai. Eta geho gainean gazta. Gazta. Bueno, horiek uterako kontua dira, eta poliki, negua datorkigu. Noiz etortzen zineten Aralartik behera, Inazio, dazkenean? San Martinek. San Martinek? Bai. San Martinek. Karo, egualdin gora berare izaten zen, batzutan baino, genean enor. Bueno, no, elorrain etortzen zineten aurrena, eta elorraindik, noa, jotzen zen? Astiasoa osaba genduken, da astiasoa. Aurrena hasi ginen, ernialdea. Hemen ernion goien horbazean borda bat, da horrea. Da hor irula bat urte egin eta geho osabana astiasoa. Da geho bueltan, amezketa berriz. Berriz amezketa. Udaberrien amezketa. Bai, leheno. Eta etxeko barrutitan da bilit. Bai. Mendie pixka gozatzen zane. Bai, area. Bueno. Ardi mosketa nola egiten zenuten, Nazio? Ardi mosketa inguruko hartzaiek juntatzen ginen, da behera ekartzen ginen guk, elorreine. Bai. Eta inguruko hartzaiek ekarri, eta elorreinen moztu guen dugu, beti. Bakarra mato beste mendin, bai baino. Maioli edena beheran. Udaberri... Bai. San Juan inguru hortan? San Juan inguru hortan. Bai. Zu ze horri, mozketan asko haituteko atze bestentzat? Bai.
Makinak, oain gozeak inez, baina Goizik, goizikin. goizik, Bai. goizik, bai. Azken egurte da eosin nun bai, makinare. Eosi zendun, Bai. Bai. Bueno, txabolak gaude, udaberria, uda, jaiegunak eta txabolak pixkat lanez arintzen zinaten da, ez da gazteik egin beharrik ez da, jaiek da nola pasatzen zen dituen, nezio. Jaietan, ardik gesta ginen bitarten, igeratzen guten ginen meseta. Meseta. Bai. Eta behin ardik antzutuzkeo, beti itxea. Bai. Bera. Bai. Apustu dio, Ez, ez? ez. Ez gano, koño, pelotan. Hola, batea eta bestea, honekin darekin da pelotan. No joatzen zendun, aurren, atzen, no joatzen Atzen, nik aurren. Bai. Alberto eta bioginen pareja amezketan. Bai, Bai. Tira, zabuzkoa zar, Inazi, pelota bezala. Bueno, claro, utxe kristonak eteño, harrapatzen nonen bai eman, baina, claro, pelotan ez baldin bazabiltzen zean, normala, baina nik kristo sakean nun, Bai, Bai, kristona. Oain ikusiko zuen pelota orduan. Bai, era bat.